ibili izan zara, Arriagako produzio askotan, horrek suposatzen dauan guztiagaz. Guztiagaz. Jo, ez, da... Ulertu dut angustia. Baita. Porque vaya dramazo zen, angustia. Bai, porque gainea, oin zauz, erresuman hori, eta erresuma kindon, edo ze dia? Erresuma kindon, reino, gaina hori, atea zanin. Izan zan, claro, las señoras de la regata, ene sustatako txauak, se pensaban, hori, ze pasetan da, esneagaz, en inglés, en castellano, en euskera, zizkuntzatan da, ez? Eta, claro, titulua da, erresuma kindon reino, ez? Baina badago euskerazko bertzioa eta gaztelerazko bertzioa. Bai da gisa, ingelesa tartekatzen dara, tartekatu. Oso gutxi. Kuku bat egiten da, kuku bat. Zesantean zu, inglesez? Nik ezer. Ez, dago pertsona, dago monologo txiki bat, Jose Maria Pouk egiten da bena ingelesez, euskerazko bertzioan eta gaztelerazkoan. Orduan Jose Mariak dauke bai euskarazko bertzioen ingelesezko zatitxu bat, claro, Jose Maria, bueno, azira baten saiatu zania euskarazalko baina, ez, bera aktore marabillosoa da, katalana, bera katalan esengo duzu nahi da bena, baina... Ja, bai, euskaraz sartzea. Ingelesez, claro, berak eginda zeukan ingelesez lan, eta hori guzti, eta orduan, ingelesez monologotxo bat auke, eta gero beste pertsonai bat badago, ingelesez hitz egiten da bena, hor sobretituluak daude, eta besteran beste guzti osotasunez da edo gazteleraz, edo euskeraz. Eske hori, esan gura notzun, hemen, antzerki bat egiten dozuenean, ikasten dozue euskaraz eta gazteleraz. Zelan. Osa, zelan lortzen dozue. Nintza hori oso tristea da, Trun, gaur, ze gainea funtzinoak izaten dira. Jarraian, Normalean eguneko kerrenak euskaraz, ez? Asteazken ostegun euskaraz, eta ostiral zapatu domeka, erderaz. Dana jarraien, ez? Zelan aldatuten dozu hori? Bai, bueno, nik azkanen ja behin testua barrenatuta dakasunin, klake itxire, nik badakat historietan lagun batzuek gertatutako, junez daki nora antzestera, eta hasi antzesten, eta errente publikoa hola. Hostia, euskeraz gabiltza. Entre pataz, taka, utze barrio eta gazteleraz. Hori gaina, Iruñan, edo zakit non izan zela hori lagun batzuek gertatutako, eta bueno. Ez, baina orokorrin ja barrenatuta dago nintestu ez gertatzen. Zer gertatzen da, nintzako, amen, ez? Ostras, arazo bat eta konpleju bata, nintzako, antzesdan bat, edozein antzesdan delarik, edozein hizkuntzatan sortu den modun edo dana dela, berez ez da arazo bat hizkuntza. Esan, zuri jartzen badotzue testutxo bat sobretitulu kero dana dela, niri partin jozta antzesdan bat. Joan izan zari Alemaniara. Bai, hori da, eta euskaraz Alemanin atzeztu dugu, Bartzelonan be bai. Eta gero hemen etxean euskaraz eta gaztelera. Bai, hori da, hemen euskaraz eta gazteleraz, baina hori Euskal Herrian gertatzen den gauza bat, ez? Bizkat, ohituta gaude pure eginda, bai, dana pure inge jasoten, ez? Nita hau politxe dana da, antzez da hau, sortu da horrela, euskaraz, edo gazteleraz, nik errespetatzen dute hizkuntza guztik, ez? Baina sortu biharra eukitxi hori hizkuntza bixetan, ze jentik dauke baita ulertzekoa da, konplejo bat ez dut ondo ulertuko euskeraz, agian ez dut disfrutatuko, jentia urduri jartzen dabe bai, ez? Eta urduritasun horik saiatu behar gara kentzen, ze, zorionez, gero ez da... testu politxabak eta ederrabak itxen diz euskeraz be bai, euskera amaile be igotzen du, gero eta alfabetizazio gehiago dago euskeraz be bai, eta hori politxe da be bai, ez? Eta ia gitxike aurrea jun, eta lortzen dauen ja danok be euskeraz disfrutatik kontenidu komplejo barik, eta hoxe. Gainera, hor arrisko handi badago, euskaraz sortutako testu bat erderatzen duzunean, erdera pasatzen duzunean, guri ere gertatzen zaigu, euskarazko deklarazio on bat daukazunean, teleberrin, euskaraz sartzen duzu, euskaraz dauka indarra, ez da? Pena da, askotan ibiltzea itzultzen, ze badaude gauzak ez daukatela zentzurik itzuliz gero, ez daukatela indarrik, ez da? Zuri pasa izan zaizu lehenengo gaur egunerako euskaraz sartu, eta gero teleberrirako gazteleraz, tan hastea edo? Ez, nire gertatu izan da inoiz, kontatu didate gertatu dela. Kontatu didate gertatu dela. Kontatu didate, dana. Ez, nire gertatu, ez Nova Yorken. Oso erresa da gure kasuan txipaldatzea, ze oso testu laburrak dira normalean, eta informazioa oso objektiba oso zehatza izaten da, datuak izaten dira, dorrelako hori, zuk ikasten dozu buruz, edo... Bai, buruz hasieran. Hori guztiak galdetzen duen gauza bat izaten da. Irakurri egiten dezu, ez, pronterra, lankide batzuek erabiltzen dute, beraiek erosita gainera enpresak ez dizu pronterra jartzen. Nik erosiko nuke, 20 segundurako nola erabili barko dozu pronterra. Pues nik erosiko nuke, Uten zezakin nola, dakazu pilo bat datu. Ez adibidez, 5. pisoko katu bat gelditu da entzerratuta ez dakit norta, zuitzaiak ez dakit nondik izuna. A ber, funtzionalena eta errexena, eta gainera emaitza onena ematen duena, da eskema bat egitea, eskema on bat egitea. COVID, datuak.
Vale. Zuzeneko hori egin dugu txurroak bezala egunero. Horregatik nik konfundiko nintzen. Da zenbakiak memorizatzea, eta hori erresa da. Ikusi dozu, seguro ikusi dozu. Azkenengo egunean 585 kasu berri atzeman dira. Aurreko egunean baino, ez dakit zenbat gehiago. Honek esan nahi du, inzidentzia metatua dala, euneko, ez dakit zenbat, badakit zenbat. Zaintza berezien unitatetan, Euskal Ospitaletan, une honetan, ez dakit zenbat, daude. Bizkaian pun, Gipuzkoan pan, Araban pan, eta datuak, baina da buruz daukazun eskema bat. Claro, baina ja da formula itxia. 10 minututan burua, zure buruan dago eskema. Oso erresa da, gure lana da. Bai. Eta orduan, batzuek erabiltzen dute teleprompterra, baina niretzai bat ere gustatzen, eta ni hasieran testuak idazten nituen eta buruz ikasten nituen hitzez, baina hori akatsa handi bat da, niretzat, ze galtzen baldin bazara, galduta zaude. Bestalde, testua edo eskema barneratzen baldin baukazu eta ondo ulertzen baldin baduzu kontatu behar duzun hori naiz eta gero alderantziz hasi, aurkezleak pasoa ezberdin eman dizulako edo danadalakoa kontatzen dezu eta listo. Eta zerbait gelditzen bazezu egunen baten esan gabe ez da zer gertatzen, ze normalean mundua ez da aldatzen. Eta jendearen bizitzak ere berdin jarraitzen dute. Eta ez jatzu inoz pasa, seguru ikusi dozula, Madrileko reportera hori laun ondagoena, erratzen dana... Ai, eta korrik ateratzen dana. Koitza da. Hori normalean hasieran gertatzen da, oso urduri zaudelako eta ez dakizulako zer egin, niri behin gertatu zitzaidan. Eta eskapa ez buelta eman nuen. Orain dela gutxi ETV bateko arratsaldeko programan egon nintzen. Eta estena hori jarri zidaten. Izan zan, zinemaldira bidali ninduten. Ezin azaratu, irudi hori ikustea? Ez, que ba. Joe, azarrezen gara hori da. Ez, bidali ninduen, Juan Carlos Etxeberria zegoen editore eta aurkezle, eta esan venga, aukera emango dizu, zinemaldira joateko nire, lehenengo urtea zan. Eta sekulako marroia, hotela eta dana, hartu nuen hombre, por la alfombra roja. Eta gogoratzen naiz, izan zala zuzeneko bat, bestiala, 3 paso, portadakoa, eta gero blokean 3 sartu bartzara. Bideo bateri paso eman, urrengoari, eta zan, Antonio Banderas recibe el premio de cinematografía español, gero zan, galaren hasieraren inguruan hitz egin Letizia Doleran Igartiburu aurkezle, eta gero, 3. zan, saio ofizialaren inguruan. Orduan, karo, nire buruan zegoen kakanaste bat itzela. Eta zin nintzen, eta lehenengo bi gaiak batera eman behar nituen. Orduan, Antonio Banderasena superondo, tuku, ja komparado ez dakiz, Espainiako egoera Katalunian bizitzen ari denarekin konparatu du, Berlangaren pelikula batekin konparatu du, ez dakit horrelako zerbait esan nuen. Eta orduan, paso eman behar nionean, galaren asuntoari, Anigartiburu, ez hitzaidan etortzen Letizia Doleraren Dolera, abizena. Osa, gelitu nintzen blokeatuta. Eta orduan, Letizia eta horrela egin nuen gainera, eta ja buelta eman nuen. Pentsatzen, agian errealizadorea azkar ibiliko zala, eta sentitzen den, baina errealizadoreak oso azkar ez dira ibiltzen, eta orduan, pin, ikusi zan buelta guztia. Gero jarritu nuen, minutu bat pasazan, bideoa emititu zan, eta segituan jarritu nuen. Ondo. Korrikaz dintzen atera. Bai. Joe. Eta begira, entzuten dugu. Bai. Ai, Euskal Herria. Euskal Herri tropikala. Joe, tropikala, oso tropikala. Eta zuri paseatzun nonoz, antzerkien? Zurian gehatzea? Bai, baina, behatu, Bartzelona. Gogoazen, Bartzelona euskara zantzesten. Eta, hor pasaztan, mitiko esatzuten importanti dela barneratute eukitzi, zer esan nahi duzun, eskematxoa bai, ez nik irudiak eta eukitzen dutxua, ez da hori guztia. Baina, zin itxan horretaz zoagaz eta isantzan horre euskara gaztelera dako egun bat, eta euskeraz, eta derrebentin, pum, junen gaztan danik, ui! Itza ez itzaidan otortzen, baina, bueno, irudia baneukan, zenatoken, baina, ni orokorrin, bai, oitxuta irratixan, ez daketela isiltasunak eukitzen. Orduan jarraitu nintzen ondarrutarrez. Automatikoki, klaro. Ondarrutarrez, hasi nintzen ondarrutarrez esplikaren, eta hausen binean, eta zaiz ondarrutar zerrao gaina, Eta gero, listo, etorri zait. Eta derrepente batu eraz. Berriro, salbatuta. Garrantzitsua da salbatzea beti, Bai. Isilik ezin zara gelditu. Zebeste dilema. Batua, ondarrutarra. Zuri askotan, ez? Esan dotzue edo, bizkaiera zeiteagatik, edo batuaz, ez? Orokorrin eskatzen dauzte bizkaiera segiteko. Bai. Bai, hori da nire arazoa. Arazoa? Claro, nik ez dakat inungo arazoik batura hitz egiteko, ez? Eta, telebistan be, pixkan nahazten jutena, hasta hori da naze, claro,
nitzako kontu den, nila zinazen momentu, ETB-eri dagokixo nahi adibidez, ez, gaztean sartu nintzen momentun, Euskal Herratean batura hitz egiten eban, baina gaztean, pixkat nire hizkuntza propixu sortu neban. Zor nahi ben pixkat bizkaieraz hitz egitea, baina ulertzea, orduan, klaro, asma birixan eban euskalki barri bat, deitzen dana ondarru mix bizkaiera batua, mix ondarrutar batu komprensiblea. Gehi sinonimo asko lurra behan gain ez dakiz zer, eta ez, pixkat ulertzeko tari dana, eta pixkat toke fresko hori mateko, ez? Orduan sortu dozun zure marka, adibidez, bai irratixan, eta gero kolaboratzaile modun, telebistan egon da, euskeraz lanin egon izan azen modun, orduan, klaro, nitzako arazu izan zen, zurekin bat aurkez den modun, baturaz baina ezin dut baturaz oso itxita hitz egin, bez, ze badakan nire marka sortuta bizkaieraz, bizkaiera raro baten, ez? Orduan, klaro, bizkate klik, eta hori, adibidez gero antzerkian edo egon izan az aurkezpen lana egiten dutxuaz, galak edo, bueno, beste emalekutan bibiltzen az aurkezle modun bebai, orduan hori adibidez baturaz hitz egiten dut, ez? Baina, segun ze lekotan zauden lanien, bizkate, adapta modun egin bizaz, ez? Eta zuk zer nahiago ez du, batua nin o zure mix ondarrutar batua sinonimota? Nik, ondarrutarrez, nik ez da nahi pentsa. Ja. Berez, idealena hoxera, ez, ondarrore jun eta, neskak ez dut pentsa, listo, ez? Ze, klaro, batzuan pasan, ez? Eta segun zein ezazen batutea, besti, unibertsitea jute ezazen imonu, unibertsitea jun eta danati erdi ondarrutarrak derrepente, honek iruñakok eta banainaikok eta danati ondarrutarratiz, zeure interpretik, eta gero zeupe amaitzen dozu, euran euskerazko gauza batzuk hartzen, ez? Orduan hori bebada, baina, bueno.